Larga, larga, la esortxuria, eta burmunik gabia. Gripari gabe zuzaudela, burutik oso garbia. Ezurrekin bakarrikan, daukazu gorputz erdia. Burmuina ez daukazu lata, niniz asko zoria. Gripariaren barru aldean, ez da ikusten argia. Ta pentsatzeko garaian berriz, zanda zuegin magia. Zulkabintzeko jan behar dezu, asko-asko aragia. Minutxarekin konformatzen naiz, hori ez alda egia. Nik aldute egin mototxa, zuk ez daukazu nervu sistema, ezin dezu pasalotxa. Ieri gabe, azali gabe, pasako zu kristo motza, otzo indartxo zaudela baina, falda zezu labiatza.